Egunon, hemen gaude, Artziniegan, ospatzen ari gara, Antzinako merkatua, eta ja izango da, 26. urtea. Mila bederatziehun eta laurogeita hemezortzian izan zen lehenengoa, baina 2 urtetan edo ez zen egin COVID-en zela eta. Aurten gutxienez eguraldia errespetatzen ari gaitu, edo errespetatzen ari da momentu honetan, eta horrezegatik temperatura oso ona da eta jende, persona pilo daude, jendetza ikus daiteke, nola leku batetik bestera heltzen den leku honetaraino. Gu hemen gaude, Artziniega Museokoak, hobe esan da, Artea Nolazio elkarteko kideo gara, eta aurten badaukago ideia bat, eta da, nola zilarre erratza ekonomia zirkularrean sar dezakegun. Hori da, gure arbasoek egiten zuten lan hau jakin gabe ekonomia zirkularrean sartuko dugula gaur egun. Aurten badauzkago betiko lanak edo betiko postuak esateko moduan, baina haien artetik badauzkago burdina lantzen duten pertsonek, badauzkagu animalien topaketa edo domainen topagunea, baita agurrentzako topaguneak dauzkagu haien artean. Nahi duzueno, hemen duzue leku bat, leku bat ez, duzue hiribildu bat, Artziniega, leku polita, bizitatzeko eta gaur egun bezalakoa azokan parte hartzeko ere. Guztiok gonbidatuta gaude, bizitatzeko eta parte hartzeko.